Paco Sánchez txapelketa hau, normalean arratsale batekoa izatezen eta aurten erabaki deu zerbait ezberdina egitea, festa moduko bat. Orduan, larunbat arratsalden egingo dute igari, iaz gutxi gora bera 200 partaide izan ziren, aurten antzeko zerbait espero dugu, eta egiten dute larunbat arratsaldean, bakoitzak 50 metro bere estiloan edo berak aukeratutako estiloan, eta gero igande goizean finalak izango dira. Proba bakoitzeko 8 azkarrenak igari egingo dute finala. Neskak eta mutilak hartzen dute parte, eta nesketan 2002an jaiotakoetatik 2005an jaiotakoak arte, eta mutiletan 2000 urtetik 2005 arte. Mutilak kategoria bat gehiago daukate edo. Alebinak eta benjaminak izango dira. Gipuzkoa guztitik gutxi gora bera 12 talde edo espero ditugu. 4 estiloak egingo dituzte igari, tximeleta, bizkar, bular eta estilo librea edo krol. Eta gero, igande goizean, Paco Sánchez saria edo lehiatzen da, eta sari hori erreleboetan lehiatzen da. Oda, 10 bider 50 egingo dute igari, talde bakoitzeko 10 partaidek, neskak eta mutilak eta adin ezberdinak nahastuta, eta froga hori irabazten duenak Paco Sánchez saria eramango du etxera. Arratsaldean 3 inguru hasiko da beroketa, bi tandatan egingo dugu, aforoaren arazoak direla medio, lehenengo gazteenak egingo dute, eta gero 5 aurrera zahartxeagoak. Horiek izango da kanporak eta 8 arte edo. Eta gero igandean, 11 laurden gutxitan hasiko da beroketa, eta ordu bat aterdiak inguru amaitzea espero dugu. Larunbat arratsaldean denetik txikiak dira, oso urduri etortzen dira batzuentzako agian lehenengo lehiaketa izango da. Orduan lehia baino gehiago nahi dugu festa bat izatea. Asko gera, eta guk saiatzen gara behintzat, azkar igari erakusten baino, igeri teknikoki txukun eta ondo egin dezaten erakusten. Gero igeri azkar egingo dute handiagoak direnean. Laguntza handia jaso degula, beti jasotzen dugu, bai udaletxe aldetik, bai gurasoak, bolondresak, baina aurten aipatzekoa da, Gorka Otaegik speaker modura igandean lagunduko digula, bolondres etorriko da, Tolosako merkatariei ere eskertu nahi diegu beraien laguntza, bai Ogiberri, Aralar kirolak, Xanti kirolak, sariak emateko garaian, iepa bainadoreak edo bainu jantziak ere bai, sariak emateko garaian lagunduko digutelako, eta oso kontentu gaude, behin laguntza eskatu, eta konturatu garelako Tolosan igeriketaren alde daudela.